bazen, egokitzen? Hilabete bat. Bai, hilabete bat da baimena, ihotzeko eta egotekoa. Bestela gero gehi horren egon dezu. Hilabete bat. Baina hilabete batekin nahikoa, eske bestela korputze ez du gehi horren irautzen. Azten zera desgastatzen, kanpo base 6.300 metrotan dago, Oikasi da beste 8.000 batetan beste kanpo bata. Osea, bakizun ere jotzen da, ez da, igual, kanpo base, eta segun zemen ditan, kanpo bat, kanpo bi, kanpo hiru, o kanpo lau. Igual, por ejemplo, Kabin, Everesten, Lotxen, Katxejunga oso altu die. 8.500 metrotik gora. Eta hor jartzen da beste kanpo bat. Eta, por ejemplo, Txoiu, Xixapanma, Borlapik, 8.000 justu dauketena jartzen di 3 kanpo. Ez da txorrakeri bat, egiten da, nabaritzen da pila bat, metroiek, ez du ematen, baino mundua da. Eta ze sentitzen duzu? Zorabioa, botagunea, edo normatzen dute? Segun, eske hori segun ze pertsonak. Uletzea zu, nire sartzen da jende hemen normal hiltzen dana, kirolaiten eta hola nire zela. Eta han oso ondo. Eta ikuste duzu jendea oso fuertea hemen, eta ez da klimatatzen. Ez da egokitzen alturara. Eske korputza okitza mundua da. Baina bai, gaizki pasatzen duzu, Da resak handi bat bezala. Ni bai, baki. Mendin eta herri.